Kaixo, ni izan naiz. Ni Iraia. Ni Javier naiz. Ni Aitor naiz. Eta ni Ainhoa. Festa ere ba. Bueno, gaur festa bat prestatuko dut. Kaixo. Bida, izan bidali din bezu bat, esaten gaur gabean antolatuko dura festa bat betxean. Bai? Gosten zerbait erostera? Kaixo behar ditu gomita patxaran, vodka eta letxe. Eta toa eta porpola.
Festa esan nahi duena da, primeran pasatu gabe.